baina plazakoa, presentzia publikoa, hori da, utzi nahi duena. Hori batez ere dago lotuta, plazako bertsolaritzarekin, bat-bateko bertsolaritzarekin. Bat-bateko bertsolaritza eta baita bertsolaritzaren zirkuitu edo mugida guztiora entzuten ere, ba, ez, bertsolaritzako mundu horretatik, ba, pixka bat, utzi ez, alden du ez, ba, egin dut, ibili naiz, da, 51 urte dara matzen egin horretan. Eta seminarioan, ba, geure, isil eskolak eta hasi ginen ati, ba, iruru, iurte, ama, sei, ama, zazpi egin hasi gonditzen ni, bertsolaritzan pixka bat, zen eta ikasten da horrela, eta, ba, orduan, ba, nahikoa da. Orduan, ba, plazako presentzia publikoa, ba, hori, ba, ustera nua, eta ustekotan, ba, erabat, radikal utzi behar duzu, ezin duzu hasi hemen baita, anez, eta horrela. Orduan, hori da, ba, ba, zergatik, ba, iruru, eta, ma, usturte, asko direlako, zenbaki, biribili bat da, handia da, eta plazako ibilerak ba, ez dira adin horretan ba, egitekoak. Bertsolaritza usten dut, baina halako ontzi aldatze bat bezala da, transbordua bezala, nik bertsolaritza usten dut, baina lehen ere bilin naiz ba, idazen moduan, dorain ba, hortara, presentzia publikoa neurea denean, neu sortutako neure produzioa denean, ba, hori bai. Hori egin gudu, baina beste formatu bat aretoetan eta horrela. Maiatzaren 19an Bilboko Bidebarri eta Liburutegian, bueno, nik asmoa aurkeztu nien, daura gero antolatu eta lotu dituzte ez, 19an 7etan egin gudu, emanaldi bat, ordu bete ingurukoa, entzunkizun bat, da izen burua da, zein ongi bizi zen Ulises. Da, azpititulo bat izango litzateke, divertimendu arioso bat. Arioso ariatik, orduan, aria narratiba da, orduan, kontakizun bat, pasarte eta personaia ugariz, izatez da, bukatua daukadan novela baten sinopsia, baina ineditua, hori ineditua, orduan, ba, sinopsia ordu beteko entzunaldi bezala antolatua bost ekitalditan, eta, ba, beste kontu bat, da, literatura kontua da, prosa kontua beste kontua da, hori. Da orduan, ba, nik horretan jarraitu nahi dut, da hori publikoaren aurrean. Gure egita oso fantasiosoa zen, da kantari eta ba, han berari entzun da nik bersoa kantatzen dituen, da izketan hasi aurretik ere, nik ez duen ahorik irekitzen izketan azteko. Da orduan, ba, gure ama batez ere, aitak ez zion, hainbeste garantzin batzen, etorriko zaio, egin godu, baina aurrik ez nuen irekitzen da egiten nuen da denbora aurrera eta ez nuen ia hemen akatzen badakarren honek eta gure ama Sevillen ba San Antonio Urkiolako arantxe dago eta harengana ere bai eta San Felicísimo eta medikuak eta dana. Orduan ba, hiru bat urte hurbiltzen hiru urte eta oraindik ez nuen aurrik irekitzen. Baina bertsuak kantatzen dituen. Da gure amari ero entzun nion, nanik bertsuak eta kantak edo zer aitari ikasita, da nik lehenengo lan katatzen nuen bersoa zenpelarrena ziren, da estrofa bat edo bi, edo hiru edo, gure aitari entzunak, da gure amak esan zuen behin, joño, kantatzen sumatu zuela. Bueno, hortan gure aitak hitz egiten ziren, neko egiten nuen moduan. Da orduan nik egiten nuen, esan aitari paskaltza etortzeko amak igual da, jartzen dut, da berak ere horrela erantzuten ziren. Eta gure ama zutan jartzen zuen, baina zukola egiten badio zukola ikasiko du berak. Da baina, ez da, dorduan gure amari zerua ireki zitzaion, berak esaten zuen gero, nien, gu etxe baserri bakar batean, da inguruan, ba, onora etxe, inguruan ez egon etxerik, eta jolasean umeat, kantuan entzun zuela, eta kantatzen nuen, ez kondu eta ez kongai, guztio kondo bizinai, irua dago nian jai, gero jakin nuen, xenpelarren. Da horrelako pare bat iru bat estrofa ikasiak neuzkanik, da hori kantatzen, enuen horrela oskatuko, baina hori xe kantatzen, jo, gure amak ikus zuenean, kantatzeko hau irekitzen nuela, entzun zuenean, borduan txik irekizitzen jo zerua. Zazpi urte egin dituenean, urt egunean bertan, maiatzaren iruan, ba, Bizkargiko erromeriara joan da bueltan, ba, antxe kantatzen da jaso nien demostradora eta banik ere zerbait kantatu da jarritu egin dien. Eta bueno, ba, izan zen, ba, bueno, mutiko ba kantatzen da, joño, bat, bat, hasi eta bukatu egiten nuen, baina ez da gizera.
jendea, txalbak eta dirua eta bakizu ba, ume bat, ez? Zazpirteko ume bat. Baina hori niretzat orduan, ba, egun alako, alako lehiura zer bat, dirua ere, txapela ere pasatu zuzen, da, diru pilua, eta orduan dirua eta peseta gorriak eta horrela. Erromeri hartatik Guardia Zibil bikoteare beti joaten zen, mendigo, da, han zegoen, tabernan, da, artean, ba, alde banatan zeuden Guardia Zibilak. Beni gaiek ere ikusten dituen, da, nahi Guardia Zibilei eta egitoei, orduan, ba, beldurra handia, egitoak inguratu egite zen, azarri da, eta esaten ziren, gauza, Guardia Zibilekan. Txabela pasatzen hasi zirenean, nire kezka, zen nola, oraindik oso goban da handi. Mostrabore gainetik, han ikusten egon dana goitik, eta joño, oieke, eman gota edute, ez ote edute emako. Eman zuten pezeta gorri bana. Egun edarra izan zen, baina gero dena gazizian, torra guru gure etxea eta torra guru mutu gara berzuten. Orduan, bazter guztietan, ba, berzua kantatzeko eskatzen ziaten. Edo zin, egun jai zera, etorri, bota berzua, bota berzua. Orduan, nire saiatzen nintzen, iskutatzen, horoko, unerik etorziteken toki guztietatik. Etxetik danetik. Da hori izan zen, niretzako, akoso, nire nuen, baina nire nintzen ezer. Baina jendea, pa, bueno, orduan, nire burua eskutatzen, egin nituen, 11 urtegin komentura fraile edaman izan arte. Da, triste egon izan komentura, baina konsolapen bat edaman nuen. Behintzat hemen ez diate bertzorik eskatuko. Nire apaizean nintzenean, ba, nire auzoa zen hautzagan, Zornotzatik Gernika da bitarteko mendate hori, da, egiten ziren jaietan, ba, antolatzen ziren olago gauzak. Da, ba, bertzo sasi bertzolari gero bai, eta lago txapelketa txikia gero bai, auzoa, da, nire parte hartzen nuen, han? Da irabazi gero bai, eta eman ziaten txapeltxu bat, eta etxan hori ere jaioterrian antzekoak eta, bueno, parte hartzen nuen, ikara handiz, baina bai, bai nire nahi nuen, da, joño, ba, zerbait lortzen ba nuen, ba, izugarrizko satisfazio hartzen nuen. Eta, ja, apaiz egin aurretik, pasa batzuk egin ere bai, Abel Muniategi zegoen nire ikaskide eta are gutzi egin zuen apaizgai izateari utzi egin zion, da, joño, ba, bintzate, saio bat egin behar dugu, nire arreba bedian dantxeta egin genuen, ba, orduan, baina, digo, eta pare bat urte, horrein digo, eta hiru. Beraz, apaiz egin aurretik. Horrein, apaiz egin daia kontzientzia osoz. San Isidro egun batean, ba, Abel Muniategi egin hori ere, ba, saio bat antolatu zen, da orduan, ba, banekienik, horrek, beste batzu ekarriko zituela atzetik, da hortarako egin nuen, da gainera hori, arma bateo tresna bat zen gure beste mesu batzuk, eta alako zetorren pizkunde, frankismoaren ondoko, pizkunde olatu horretan, ba, gehigarri importante bat izan zen, dira, kasuan, bestela ere, ba, apaiz, errebelde, fama, ba, fama bakarrik ez, izan ere, ba, ginen, gauza gutxi behar baitzen errebelde izateko orduan. Da, orduan, euskeraz gainera, ba, bertsolaritza ere erantzita bat zentorren, ba, hori da, ba, ba, impacto bat izan zen, koño, apaiza, derrepente, orduan gainera, meza guztiak igandetan ematen ziren, da, nire, meza emateari utzi, meza jantzia gutzi, da, horrendi zotan egin, plazara. Orduan, jendeak bi irudi horiek identifikatzen da batzuk oso kontra, baina, frankismoaren garaikoa, baina beste batzuk, ba, jendeak alde ere bai, joan. Ia zerbait datorren da zuek, aldu zueta, egin dezake zueta. Eta, horako, bizipen intentsuak izan ziren. Alde horretatik, ni konturatzen zen, bertzolaritza zela, tresna hon, ba, jendeak maite zuen, eta nire mezua zabaltzeko, eta gainera, gustatu egiten zitzen, hori guzti hori, ba, hor zegoen. Orduan, kontzientzia handia neuken, ba, apaiz izanik eta gure borroka sozial eta politiko eta kultural guztian implikatu egin genuen, orduan, bertzolaritzan hori guztia sartzea, ba, baina, orduan, beldur handia zegoen, da, ba, horren kontzientzia osoan egon. Bertzolaritza bera aldatzen ari nintzenik apaiz garaian ez. Da, ni bertzoskolaren aroa hartan, gehien borrokatu behar izan nuen, oan daukat, eta uste beste batzuk ere, hiru oztopo hundi jartzen zitzaizkion bertzolaritzari edo bertzoskolari. Bat, berezkoa laikazia, laikatikoa. Hori, bertzoskolan bere ala ezea. Ezaratzen zen, ze ikusi eta proba batzuk egin da aurrera jotzen mazen duen, ba, mene, biztan dago. Bigarna, euskaldun berriak egin dezake bertzotan? Adon, hori, debate, goriak eta furibundua sortzen, euskaldun berriak ezin du bertzotan, euskaraz berez behar da, betiko batzera lehen. Eta zerratik ez du egingo euskaldun berriak. Ba, hasi ziren euskaldun berriak, lehenengo txapela arabako batek irabazi zuen, ue egun dorrola, gero erretiratu zen da euskaldun berria zen da, bueno,
zango duzu, Arabako ez tala higo galba, maila hondiko, baina irabazi zuen behintzat. Da gero hau, Bizkaian, ba, zabi paiak irabazi zuen Euskaldun Berria, eta ia, argumentu hori, ero izen bere alaxe, Euskaldun Berriena. Gero Euskaldun Berriak hasi ziren parte hartzen, txapeldun izaten, ba, geroago Bizkaian, da ia, Bizkaiko txapela, ba, gradu eta... Eta denborarekin, ba, Maia Lelo Juan Biak Euskal Herriko irabazi zuen, da hori orain planteatu ere ez da egiten. Baina orduan, hiru horiek. Ba ez ez, ba, berezkoa eta ikasia, doa ikasiek ez duela, kalterik egiten, eta bar, da, ba, no, ba, pentsatzen baduzu kalte egiten, ba, joan, ez etorri eta segi, baina ezin jortzen joaten. Baina horrela, itzaldietan da, bai, hori. Emakumea, ba, etorriku da utzi oso emaio zu denbora, ba, danik, adibide hori erabiltzen duen, neskak eta bertzozko da, haizue, zuri, arraro egingo zaizue, bai, baina hemen, oitura bere alexe sartzen dira, ikusten bazaitu uste irura baldiz, jendeak, ba, normaltza da hartu gudu. Errepikatzen bada gauza bat, normaltza da hartu gudu. Da, ez zen izango arraroagoa meza ematen ikusi apaiz bat eta gero plazan presotan kantatzen ikustea, sotan edo guzti, ba, nire horti pasatuta nago. Ez dugu benetan pentsatu euskaraz bakarrik mundua adierazi daiteke. Azken batean, ba, egiten dira guztia, beste hizkuntza bat dago ondoan, da, aregin gehiago bizitzara euskararekin baino. Zerbait, da ez arlo zientifikoan desatena, zientzia errezena. Zientziako terminologia eginda dago, asko zere zailagoa literatura. Literatura asko zere zailagoa da, zere nabardurak eta gauza asko behar da. Zientzia azken baten, ba, termino hori nola esango dugu, edo ez, erabaki bat, bai. Orduan, ba, zientzia maila maila, zientzia esatean ez da bakarrik, ba, fizika eta kimika eta horrelakoak. Zientzia ondare kultural osoa, da, artea bera, arteko terminologia, zientzietako terminologia guztia, filosofiakoa, literaturako terminologia dena. Orduan, terminologia hori, ba, beste inguruko hizkuntzetan, egin da dagoena da. Ba, gurti oso aparte gabiltza. Eta orduan, ba, genera, eta gaina alperrik, euskara galduko dara uste duzu, eta ez da galduko dena, gaiz, baina euskara galtzea, baina ne bakarazteak pena handia ematen di, baina horretik nahiz triste bizi. Orduan, ba, akabatuko badare, ba, azken alaia da gainera ba, hori errebilikatzen dut. Hizkuntzak akabatu egiten dira, euskara akabatuko da, ba, ni bizi nahi zela ez. Baina akabatuko da jakinik ere nik ez dut triste bizi nahi horreatik. Ze nire penarik handi nena, nire hil beharra. Horreatik nahiz triste biziko.